Donostia 2016ko langilea naiz, eta bertako arlo teknologikoko arduraduna, eta nerekin batea etorri da Unai Gorrotxategi, dala Interprest gailua garatu duana. Zer aurkeztuko dugu? Bueno, Interprest da aldibereko interpretaziorako azpiegitura bat. Gaur gurekin bi interprete izan dira, eta hor atzean maletin bat ere badago, norbaitek hemengo aurkezpenak euskeraz jarraitzerik ez pasaukan, interpreteak momentuko itzulpena egin eta audio bidez jasotzeko. Sistema hori oso zabaldua dago, erabilia da, baina badauzka bere pegak, desabantailak. Eta da, elkarte txikilentzat, enpresa txikilentzat, ez dela beti erraxe izaten horlako maletin bat eskuratzea. Kostu desenteko aparailua da, eta bere mugak dauzka. Oain 2 urte, Talaiosekin batea, hasi ginen, honen inguruan hausnartzen, eta esaten genuen, gaur egungo teknologiak ez du ematen, mugikorretan oinarritutako teknologia honek ez du ematen maletin hori ordezkatzeko. 2 urte behar izan dugu, tartian pare bat prototipo izan dira, eta lortu duguna izan da Interprest. Interprest gailua bera, router ordenagailu antzeko gailu bada, eta honekin gure mugikorrak erabiliz, aldibereko interpretazio saioak jarraitu genitzake. Nola? Interpreteak bere mugikorrari hitz egiten dio, bere mugikorrari egiten dio itzulpena, eta beste aldetikan entzuleak bere mugikorretikan jasotzen du egindako interpretazio lan hori. Gailu honek, tarteko gailu honek egiten duena da sare bat sortu, wifi sare bat sortu, eta interprete eta entzuleen arteko konexioa egin. Orduan, aldibereko interpretazio saio bat jarraitzeko zer behar dugu? Behar dugu gailu hau, eta behar dugu Interprest aplikazioa. Gure mugikorretan instalatuta eukitzea. Orduan, Interprest aplikazioa instalatzeko Androida daukazuenak Google Playtik jaitsi dezakezue eta instalatu, 2 minutuko kontua da, eta iOS-a daukazuenak App Storea jun eta deskargatu bertatikan. Hori da gure web orria eta bertan eskema orokorra ikusi daiteke, alde batetikan interpreteak hitz egiten eta beste aldetikan entzuleak jasotzen. Minutu bateko azalpena izango da, gure asmoa da, zuek aplikazioa jetxi eta hemen proba bat egitea ikusteko ia nola funtzionatzen duen. Hemen ikusten da eskema orokorra, besterik gabe da irudikatzeko alde batetik interpreteak ditugula, interpreteek bakoitzak bere hizkuntzan egiten du interpretazioa, eta orduan wifi seinale bidez interpretazio hori tresna kutxa honetara joaten da. Eta orduan gero kutxa honek egiten du entzulei interpretazio hori bidaltzeko lana. Eta hemen pixka bat azaltzen dugu, ze gailu behar diren, bada kutxa hau, router moduko kutxa hau, eta gero mugikorrak denok gainean ditugunak. Orduan, interpretearen aldetik, interpreteak egin beharko lukena kasko batzuk jarri, mikrofonoarekin, kasko hauek mugikorrean entxufatu, eta horrela interpreteak mugikorrari hitz egingo lioke. Mugikorrak badaki ze hizkuntza kudeatzen duen interprete horrek, eta orduan sistemak badaki, interprete bakoitzak ze hizkuntzetara egiten du, ze hizkuntzatik edo ze hizkuntzetara egiten duen interpretazioa, eta horrela banatzen du entzulei, entzulek egiten duten aukeraren arabera. Entzuleek aldiz, besterik gabe, beraien mugikorrean aplikazioa instalatu, eta aterako zaizkie, orain ikusiko duzue, hizkuntza aukera batzuk, ekitaldi bakoitzean egongo dira hainbat interprete eta orduan egongo dira hainbat aukera. Aukeratuko dute beraien hizkuntza eta play eman eta orduan entzungo dute interpretazioa. Gero,
konfiguratu daiteke router hau, orduan hizkuntza ekitaldi bakoitzerako konfiguratu behar da hainbat hizkuntzatan eta ekitaldi bakoitzak izango ditu bere interpretazio konfigurazioak. Eta hauek besterik gabe konektatzen dira USB baten bitartez. Baina hori aurreratuagoa da, beraz gaur nola denbora gutxi daukagun, egingo dugu saio azkar bat, froga bat egiteko, eta ideia orokorrarekin geratzen zareten. Orduan, minutu bat hartu, deskargatu ez dezuenok Interprest, deskargatu, Android 4.1 bersiotik aurrera, printzipioz ez luke arazoik eman behar, baina, olakotan, zaten da, zutan probatzen da heltzia, deskargatu, norbaitek aurikularrak behar baitu esan, hemen pila bat ekarri ditugu, bai? Printzipioz nahikoa, aurikularrik gabe ere mugikorra belarri ondoan jarritea berdin entzuten da, bai? Zuetako zenbaitek daukatzute iPhonea, seguraski ez zaizu ibiliko, eguneraketa bat egin dugu eta oraindik ez digute publikatu, beraz, baino ez zaizu ibiliko, bai. Pantalla hori da hizkuntza aukeratzeko, baino, gaur horrela konfiguratu dugu. Aste honetan ja publikatuko digute, baino, nahiko lan apelekin. Zuetako zenbate daukazute aplikazioa instalatuta? Bueno, ja, nahiko. Uste dut, ez dakitzen mazarete, baina baliteke, uste dut ez dugula inoiz horren beste pertsonekin egin. Beraz, guretzako ere, hau leku hona da, gu kooperatiba txikia gara eta gure baliabideak ere txikiak dira, orduan halako proba simultaneoak egiteko eta ez daukagu nahiko baliabide, behar dituzulako ezakizen bat gailu aldi berean, eta, orduan, esplikatuko dugu, tresna hau, dator han atzean ikusi ezakezuten maletin bat ordezkatzera, eta gure helburua da, dira petak hauek alokatu behar direnak, eta oso garestia direnak, orduan gure helburua da, izan da, teknologia hori merketzea, eta horrela interpretazioa eramatea, baliabideak ez dauden leku horietara. Eta errezena esplikatzen da eskola bateko guraso bilera bat, non egon daitezke bat bi pertsona, barkatu? Gaur arratsaldean, adibidez, eta egon daitezke bat edo bi pertsona ez dutenak euskeraz ulertzen, askotan jotzen da gaztelerara eta orduan beti geratzen da euskara bigarren mailako hizkuntza bat bezala. Eta gure helburua da leku horietara eramatea tresna hau, aukera horiek egoteko. Orduan, gaur bezalako ekitaldi batean, oraindik profesionalki erabiltzeko, baditu garatu beharreko lan batzuk, eta ikusiko dugu gaur, ze gertatzen den. Orduan, egin behar dezuena da, aplikazioa zabaldu, lehenbizi barkatu, aplikazioa zabaldu horretik Wi-Fi konfiguraziora jun, eta Interprest sarera konektatu, bai? Gure gailua martxan jartzen degunean, gailu honek sortzen du sare bat, Interprest sarea, bai? Eta gure telefonoak sare horretara konektatuz gero, ja, interpretearen audioa jasoko lukete. Nahi genuen ere froga hau egin, ze ez daukagu aukera, olako frogak egiteko askotan, eta ikusteko nola erantzuten duen gure teknologiak. Esan bezala, ikusten duzue, hau honek funtzionatzen du, ez du funtzionatzen 30 pertsonekin aldi berean, baina funtzionatzen du gehienetan egiten diren aurkezpen txikiekin, auzo batzar, eskolako guraso bilera eta hainbat lekuetan. Orduan, hau da gure proposamena, berez, ahotsaz gain testua jasotzeko aukera ere badauka, programatu genezake ekitaldi bat, non hainbat artista igotzen diren taula gainera, eta taula gainera igotzen diren heinean, jaso dezakegu, incluso, pertsona horien informazioa, irudiren bat, badaukalako pestaina bat mezuak edo jasotzeko. Segurazki ez zaizu ebiliko, nahiz eta saiatu, overbookina gertatu da eta fuera. Orduan,
Ez daukagu zehatza. 15-20 laguneko ekitaldietan arazorik gabe funtzionatu du, eta atzerapena segundu batetik beherakoa izan da. Orduan hori interpreteekin da hitz egin da eta hori oso onargarria zala esate ziguten. Badabil, iPhonean. Badabil? Bai. Posten naiz, ja eguneratu digute. Kontua da, orain hau eskalatzeko probak egiten ari gerala, bai? Momentu honetan audioa ere kalitaterik altuenean eskaintzen da, eta hor jolastu behar da audioaren kalitatea jetxi liteke, eta orduan konexio gehiago albidetu daitezke, bai? Eta erantzun denbora murriztu. Bai? Bueno, baina normalean 15 lagunentzako ekitaldietarako eta arazorik gabe. Hor, ekitaldi bakoitzean konfiguratzen da, baldin badago behar dira 3 hizkuntza, 3 hizkuntzetara itzuli behar bada, orduan konfiguratzen dira 3 hizkuntza, eta orduan 3 botai agertuko liake. Gaurkoan, denborarik ez dugu izan eta batean utzi dugu. Donostia 2016-ren apustua izan da, garapen honen alde egitea, bai? Talaiosek idea bezala zaukan, Talaiosi denbora oparitzea hau garatu ahal izateko. Beraz, momentu honetan dauzkagu honelako 2 gailu, bai? Eta gure asmoa da hauek libre ustea. Bai? Norbaitek erabilin nahi badu bere enpresan, bere ikastetxean, auzo elkartean, hartu eta erabili ezala. Bai? Guk lehenbiziko aldian lagundu egiten dugu, martxan jartzen, bai? Erresa da, lehenbiziko aldiak beti dira lehenbiziko aldi, bai? Eta orduan pausu guztiekin laguntzen dugu eta gero gustora jasotzen dugu jendearen feedbacka. 4-5 saiotan erabili da, eta bueno, beti egoten da gora beran bat, telefonoren batekin ez dabilela, baina 15 lagun arteko ekitaldietan ondo funtzionatzen du. Urrengo urtetik aurrera, bai, hau doain eskaintzetikan, ja, zerbitzu bezala eskaintzea pasa nahi genuke, pasa nahi lukete Talaiosekoek. Bai, produktu bezala eskaini, baina ja produktu bezala eskaintzen badezu eta saltzen jartzen badezu, ja, beste baldintza batzuk bete behar ditu gailuak, bai, baldintza tekniko zorrotzagoak, gero asistentzia tekniko bat, eta da beste mundu baten sartzen gea. Guk egin deguna izan da, hartu gaur egungo teknologia, eta ikusi zer egin daiteken teknologia horrekin. Eta guztia modu librean publikatu dugu. Hau da, kode guztia GitHuben publikatu dugu, eta edozein enpresa teknologikok jetxi lezake eta klonatu dezake gailu hau bere aldaera propioak egin ditzake, eta abar. Guk dokumentatuta dena sarean utzi dugu. Hartu eta itxi mesez danok aplikazioa, eta gutxi batzuk zabalduko dugu ikusteko ia badabilen. Interprest Wi-Fi-ra konektatu. Entzuleak eta interpreteak Android edo iOS mugikorretarako garatu dugun aplikazio bitartez Interprest kutxara konektatzen dira. Arazorik baduzu ez? Bai, kontzeptua da orain euskeraz ari gera entzuten. Bai, kontua ez gaude itzulpena praktikatzen baizik sistema. Pentsaizue ni hain naizela orain. Hello, welcome, eta bera ari da euskeratzen. Eta zuek ari zarete bera entzuten itzultzaile, nere itzultzaile izango bazan bezala. Bale, orduan, probatzea nahi duguna da zuek telefonotik unai entzuten dozuen. Unai izango zen itzultzailea, eta ni izango nintzen nori itzultzen dion. Ez da praktika erreal bat, ze berez ni ari naiz orain interprete lana egiten, nire buruarena ez du zentzurik. Orduan, orain, hori da, norbait aukiko bagenu ingelesez hitz egiten, hitz egingo luke hemendikan, nik esaten dudana interpretatuz, eta zuek entzungo zenukete ingelesez, ingeleseko hizkuntza aukeratu duzulako. Orain igual ez dabilkizue, baina sinetxi martxan jarri dugula 12 bat aldiz, eta 12 bat bileratan eta aurkezpenetan. Interpreteak lokalean bertan egon behar du. Kontua da, gu, tresna hau garatzeko bidean dago oraindikan,
eta baditugu hainbat hobekuntza sartu nahi dizkiogunak. Alde batetik, interpreteek beraiek proposatutakoak, ze interpreteak ohituta daude beste modu batera funtzionatzen, eta orduan, gaude ere pentsatzen hurbiltzea beraien mundura, baina bestetik, adibidez, interprete batek eman nahiko balu zerbitzua bere etxetik, kutxara konektatu genezake webcam bat, ze interpretek beti nahi dute pertsona ikusi, interpretatzeko errezago egiten zaielako, eta interpretazioa audioa joango litzateke bere etxeraino, Skype moduko konferentzia bat izango bali bezala, eta gero bueltan, zuek entzungo zenukete berak hitz egindakoa. Horretara ere, pentsatzen ari gara nola egin. Baina, oraindik badugu nahiko lan tresna hau afiantzatzen eta guk proposatu ditugun aurreko hobekuntza batzuk txertatzen. Bai, audio kalidadea nahiko ona da. Itzulpena egiten duen? Hori da? Nerea? Ja, bai, eza. Teknikoki nik ez daukat idearik ere nola funtzionatzen du, baina nik uste dut itzulpen kontzeptuarekin ere kontu zibili behar dugula. Nik hau irudikatzen dut bilera bat euskeraz ari den ikastetxe batean, ulertzen ez duenak, behartu beharrean guztiak beste hizkuntza baten hitz egiten, honen bidez itzulpena bere hizkuntzara, eta ez alderantziz. Hori da. Bai, guk arratzaldian gurasoen bilera, lehenengo mailako zikloetako gurasoen bilera izango dugu, aurkezteko aurtengo plana eta lehenengo aldiz datoz, eta erabiliko dugu finkoa. Eta gela honetan derrigorrez egin behar dugu, ze aparatua hemen dago. Da gero joango dira tutorekin geletara, eta han ja, zela da, bakoitza berea, aldan neurrian. Orduan, izango bagendu sistema, geletara joaten dianean, halko ginuke telefonoaren bidez, jarraitu euskeraz, eta ulertzen ez duenari itzulpena egin. Imaginatzen dut goiz izango da hortako, baina hitz egin diteke erabiltzaile batentzako izango lukeen kosteaz aparatua eta horian eskati. Oraindik ez gaude komertzializatzen, Donostia 2016 baditu bi aparato martxan daudenak, eta eragileek eta edozeinek eskatu dezake eta bere bileratan edo ekitaldietan erabili. Kostoa gaur egun 500 euroren inguruan dago, aparato bat sortzea. Baina konparatzen badugu gaur egun merkatuan dauden aparatuekin askoz ere merkeagoa da. 1000 euro olako gai batek. Hala ere, gure helburua da kostori murriztea, hardwarea eta tresnak ajustatzen joan, ahalik eta gehien murrizteko. Fabrikazioa guk egiten dugun gauza bakarra da piezak erosi eta montatu. Zeta mugikorra, baina lan gehiago egiten dugu, baina guk egiten duguna da erosi eta montatu eta gero gure softwarea txertatu. Hala ere, edozeinek egin ahalko luke, guk, oraindik kodea uste dut ez dagoela esan behar dugu, ez dagoela online, naiz eta egongo den, ja egon behar du, eta edozeinek egin dezake. Guk jarriko dugu ze hardware erabiltzen dugun, noski edozeinek ez, jakin behar du pixka bat, gauza hauetaz. Eta beretxean, montatu dezake, erosten baditu tresnak eta libre da. Guk oraindik ez dugu komertzializatu, ze handikan ez dago komertzializatzeko moduan, baina badago gaur egun hainbat lekutan egiten diren ekitaldi eta bileretan erabiltzeko moduan. Asko estimatuko dugu, ze gaur jende asko bildu gara eta gela hau behar genuen. Baina imaginatu, 30 gaudela eta ondoko gelan. Hori askotan sarri gertatzen zaigu enpresa jardunaldietan. Eta ezintasuna, aparatoa ez daukagulako han edo mugitzen. Eta, klaro, alkilatzea ere pentsatu izan dugu askotan, baina benetan dirua da. Bai. Gero pentsatu behar duzue, itzultzailea behar dela ere, argi bili. Itzultzaileak ere bere balioa du. Bai? Orduan, baina, baldin bada gurasoen bilera eta oso ondo dakizu zuzendariak azaldu behar duena,
praktikatzen duzu pizkat berakin, eta gero ja, aldi oso itzultzen lagundu. Nik animatuko zintuzketet, eta IKT arduraduna ikastetxeetakoa pizka saltza hontan sartu. Seguro frikiak dira eta txak segituan engantzatzen diela. Bai, esan. Proiektu berdinean aplikazioa sortzia telefonotarako sortzen dozue? Ez izango litzake... Barkatu? Aplikazioa sortzia nolabaitean erabilgarri izateko eroseinentzat horrek egiten daben funtzioan. Beste horrek egiten daben funtzioan. Hori nolabaitean, bai, funtzio hori. Hau beharrezkoa da. Hori beharrezkoa da. Bai. Mugikorreko aplikazioak ez du ordezten. Honek egiten duna da sare bat sortu. Sarea sortu. Bai. Telefonoak ere sare batea konektatzen dira, hori da. telefonika edo bai. Honek sortzen du sare propioa, konektatzen dira mugikorrak bertara, eta ja sare horren baitan burutzen da komunikazio guztia. Bai, azpiegitura minimo hau beharrezkoa da. Ni esaten eman sare hori, ia beste sarean, telefonoko sarean txertatzearen kontua. Bale. Kontua da, gu zentratu garela gehiago normalean ekitaldiak izaten dira puntu konkretu batean, eta errexagoa eta merkeagoa da olako zerbait. Guk minimizatu dugu azpiegitura kutxa honetara. Eta inkluso kutxa hau eraman dezakezu mendipuntara bateria batekin eta ibiliko da berdin-berdin. Ez duzu internetik behar, ez da ezer behar. Desertua baldin bazaude ere, energia baldin badakazu hau pizteko aina, bateria bat adibidez, listo, zerbitzua eman dezakezu. Baina oraindikan interneteko lotura hori bai pentsatu dugu interpreteentzako zerbitzua emateko, baina seguraski orduan emango genuke pausoa irikitzeko eta etxetik ere adibidez entzuteko. Baina... Zujun zera 5.0 bersiora. Bai, holako zerbait. Orain hasi gera berritzailea da, eta ja sartu zera autopistan da, nahi duzu zure telefonoak wifi bat sortzia eta hortik eta... Eskerrik asko. Izlariak ze behar duzu? Mikro bat? Izlaria behar du... Kaskoak datorren mikro bat? Bai, hori erabiltzen ari den aretoaren azpiegituren araberakoa izango da. Ze izan daiteke, auzo batzar bat, gela bat, non dauden 20 aulki bakarrik, eta orduan interpretea jarriko da ondoan, pixkat igual separatua ez molestatzeko, eta entzungo du bere belarriarekin besteak ahotik esaten duena, hori izango da minimoa, baina egon daiteke olako areto batean, eta orduan interpretea egongo litzateke hango kabinan, eta interpreteak entzungo luke hemengo soinu mailak ematen dion audioa. Hemen kriston azpiegitura dagolako, eta orduan askoz komodoago eta askoz profesionalago izango litzateke. Baina hau eraman daiteke desertura, eta ez dago soinu mairik, ez dago ezer, baldintzak ere okerragoak izango dira, baina moldatzen da egoera horietara. Beti interpreteak mikrofonoa eta entzuleak kaskoak edo bestela mugikorretik. Bai, hori esan, guk adibidez Kutega Donostia kulturai eskatzen diogu wifiko sistema, lortzen dugu guztia, eta beharko genuke norberak telefonoa mugikorraia danakaguna eta kaskoak, baina aldi berean behar degure bai mikro bat nola baitere islariari emateko, ez? Bai, ze berez, mugikorrak badauka mikroa eta mikro horretara itzen dezakegu, baina mikro txukun bat jartzen badugu, hori da. Bale, eskerrik asko. Web horrian kontaktatzeko modua dago, hor zuei banatutako fotokopietan ere bai, ez euki beldurrik, kontaktatu, idatzi, hartu, probatzeko eta erabili. Gure helburua da, etortzen zaigunean bizita bat, badibez ikaslanek ere jasotzen ditu, eta datoz Danimarkatik eta irakusten diegu instalazioak, eta, klaro, berarekin itzultzailea joatea. Hori izango litzake ideala, guretzat. Bai, Googleen bi interpreteekin egin dugu proba, zuek guk gehu kafe lekuan, luzatu dugu eta bi interpreteekin egin dugu proba, eta orduan ni ju naiz goiko pixura, eta ibil naiz goiko pixuan barruna, eta, seinale aldetik oso ondo jasotzen, inungo arazorik gabe jasotzen. Betikan entzute zuten, primera, orduan, ibilaldi gidatuak egiteko balio du. Justu wifi sare kobertura handia eskaintzen dulako. Edadura zabalekoa eskaintzen dulako. Bestalde, bateri bat gehitu eskeo eta motxilatxo baten jarri eskeo, egin daiteke herrian barrunako ibilbide gidatu bat, adibidez. Mejoratzeko daukaguna da, konexio kopuruarena. Nik japoniarrak ikusi izan ditut horrelako katxarrito batekin, eta
hiek oso isilik itziten dute, eta dijoa aurrian gida, eta beraiek dijoa zeta entzuten dute. Bai. Hori hirugarrengo batekin, hau da, batek hitz egiten du erderaz, beste batek itzultzen du ingleseraz, eta inglesez entzuten dute, ez dakit. Gasu horretan, bakarrik. Ez dakit hainbesterako historia behar den. Hori gehiago lehen esan dizutena, hemen bilerak eta horretarako bi hizkuntzak entzun behar direlako. Hori da. Hori bakarrik, Bai. Bueno, sistema pribatuak egon badaude hori egiteko, ni dakidanez. Ez dut Egon badaude. Nik ere ez dute oso ondo ulertu, esan nahi zen Japoniarra juten dira, ikusten dute katxarrito bat, beraien bakoitza dauka bere kaskua. Katxarrito hori da horratzean dagona, Ez, bueno, hori ja ez dakit. Kaletidoaz, Bai, baina eta Kasko horratzean batzuk. dagona, izan daiteke beste Philips da hori, izan daiteke Siemens. Eta edo beste portablea bat, da. 500 euro balio ditu arratzalde bat. Bale. Ez que nik uste nuen esaten izinatela fijoa behar dula izan. Ez, izan daiteke portablea, horrek infragorri bidez funtzionatzen dute gehienak, eta portableak izan daitezke, bai? Baina, bueno, koska dago hori. Osea, koska dago batetikan gareztia diala eta bestetikan garatu dutela sistema bat itxila dana. Edo erosten duzu, edo ez daukazu hori erabiltzeikan. Orduan gu bi alde horiek, frente horiek borrokatu nahi genituen. Batetikan eskaini zerbait, elkarte txikientzako zerbait eskuragarria, eta bestetik librea, esatea begira, gaur egungo teknologiekin hau egin daiteke. Eta egin daiteke modu librean, guk horrela egin dugu. Seguru dagola mejoratzeko margen handia. Hartu, jetxi eta mejoratu. Talaio sortan ari da, baina ez dut uste azarratuko litzakenik, beste 2-3 enpresa animatuko baliake, jetxi eta behaien berzio propioak sortuko animatzen ditugu. balituzketen. Eta nik ustea ere aipatu behar dela, euskerak hartu duen onura handiena teknologia eta berrikuntza munduan, teknologia irekietatik eta teknologia libreetatik izan dela. Eta teknologia itxiek, eta famatuena dira Microsoft eta Apple adibidez, eman dituztenean pausoak euskerara hurbiltzeko izan dira, teknologia libreak hor zaudelako fuerte eta gure komunitateak bultzatzen zituelako. Eta gure ustez ere hau importantea da, ze guk hau egin dugu, baina guk hau komunitateari eskaintzen diogu eta edozein enpresak eman dezake zerbitzua honena. Guk ez dugu patenterik, ez dugu ezer hartuko, guk liberatzen dugu gure jakintza guztia, eta gero edozeinek hobetu dezake bere enpresarako aldaketak egin, inkluso aplikazioak ere liberatuko ditugu, orduan zure enpresarako garatzaile baldin badago zure enpresan, kode horrekin logo aldatu, nahi zutena egin dezakezute. Hobetu, guztia. Eta hori nik uste importantea dela remarkatzea, ze euskera azkenean oso hizkuntza txikia da, gure komunitateak eta gure merkatuak ez dauka horrelako garrantzia enpresa eta teknologia puntakoa egiten duten enpresa horiekin ez dauka ia harremanik eta ez zai interesatzen ia, eta hobekuntza eta teknologia punteroak teknologia libreetatik datoz ia beti.